ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri naiz irratiak eta naiz irratiaren eskutik egiten da Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna landuko dugu nazioartekoa zein Euskal Herrikoa eta, azkenengo bolada hontan gabizen bezala gaur be saio berezi bat dator. Bai, gogoratu, ostegunean Twitchen, zeiterrietan zuzenean egiten dugula saioa eta gero, asteartean gauean 12 eskaintzen dela naiz irratian FM bidez. Gaurkoan, nirekin dauzkat Lander Unzueta eta Aritz Odriozola, ni Damian Mainabeitia naiz, eta, gaurkoan Game Awards sarien inguruan hasiko gara hitz egiten, eta gero denboraren arabera, badaukagu sorpresatxo bat, beste gai oso, ez dakit, famatu batena, edo bentsatoin bogan dagoena, eta gondana azkenengo 15 urtetan, ez? Haupa, atzaldeon, aztiak. Arratsaldeon, bai. Atzaldeon. Urtea amaitza da eta premioak eman behar dira hemen. Así que horretaz komentatzea datoz. Zein egin ditu etxeko lanak ondo eta zein geizki. Geizki ez. Ze hori igual beste saio bat inberko edo, zein egin ditu geizki. Ez dakit merezi da ja kareta sartu eta hastia, edo kareta sartu gabe zuzenean kareta sartuko dugu. Bai. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Orduan, lehenengo, orokorrean, jeiteo guztia eta esan behar dien gauza guztiak egin bagoatzen inguruan. Nik uste ja mikrotik kanpora hasi gala horri buruz, orduan honena ia horrekin, ez? Jarraitzea. Ez dakit, igual aurkezpen txiki bat, lehenengo. Noiz izango dan. Ez, nahi badezu hori ez da apureta epatuko dugu zer dizen Game Awardsak berez, ez da? Hainbat pasari banak eta goten urtia bukatzerakoan, ez, bideojokuen arloan. Oin gitxik ikusi dugu adibidez Golden Joysticks, horrek nahiko zaguntzu dizela. Baina orokorrien garrantzitsunak Game Awardsak dire, ez da? Atzien hor makinaria guztizia dago ez mobitzen, bideojokuen industrikoa. Ez, azteko eta behin, Geoff Keighley ikasitaritzi egoten da orkesten, ez, bere kontaktu darakaz, ordana mobitzen. Ez dire bakarrik sarizek, bideojokun iragarpenak eta ez, aurkezpenak egoten dire bai, hori zitzen dala gehizien bat interesgarri zena ez, gaba horretan egiz esan, sarize baino. Baina hori azken finean bideojoko munduko sarerik garrantzitsuna direla esan lehike, edo bentsat azkenen gurtietan inger gehizen lortu da benak. Abenduen 9 zen, izango dira aurten ez, Euskal Herrizen gabeko goizeko ordu bizetan izango dira, sari banak ez dira. Eta hori epatu dugu moduen, hortartien egongo dire ezustekoak ez, eta aurkezpentsuek. Aurretik orduen, botoa emateko ordue da, ez? Edonok alduz boskatu bere jokurik gustukoenak, eurek egin da ben aukeraketan barruen, hori bai beti. Eta, erratsaio honetan gaur egingo dugune da, kategori nagusizetako hautagaizek apuret errepasatu, ez? Bai, bosketa egiteko thegameawards.com webera joan beharko duzue, eta hori, logeatu gabe ez dakitan posible. Logeatu barra da. Hori da, logeatu, eta hor logeatzen zatenean, ikiko duzu aukera bosketa egiteko. Komentatzia... Bai, komentatu nahiko genuke kamaraz kanpo eta mikrotik kanpo itzeiten jardun gana. Sari batzuk ikusiko dituzute kategori batzuk gure ustetan zentzu handirik ez daukatenak. Gero aipatuko ditugu zein dien, baina arraroa da ez hartzea adibidez urteko plataformarik onena, hori arraroa, edo Landerret lehen osan duen bezala, plataforma goitzeko jolasik onena ez hartzea. Neiko eraki arraroa dia. Ez daki una zeatik hartzen dia. Bai, batez ez gero, dauz, kategori pilloa dinezule fuzke, bardezte, segurunik mundu guztizeri bardetxo. Bai, bosketa da baina hundia, eta gero, igual, kategoria asko dien zentzugabeak ez, zatozuna, nundare falta dienak, eta segaiti da dira hauek. Eta batzuk oso arbitrario geratzen dira, komentatuko ditugu. Galdera bat, hau, gero goti daroianean joku batek bere izenian, ez? Goti bat ateratzen da benean,
honen saria lortu behar izan da, nominatu behar izan da, Ez, edo horre ez. bar ditxo. Ez Amengoa dakasarik edo beste ez? edo nungoa lortu eskero Hemengo jartzen da. goti da, Bai. Bai, el super goti, vale. bai. Horretxik ikusten dira horren beste goti edizion dala. Ja, gitxia, Bai, ez? bai. Baina oin urte batzuk edozein jokutan ikusia esan bai. Dana zien goti. Hori Vale. ez. Ba, esate, karo, Game of the Year. Mm. Vale, ados. Ba, Oso, bueno, ondo. azten geha kategoria bitzen? Bueno, igual pixkat baita komentatzea, esaten duguna. Dago oso mundu inglesera ero mundu amerikanora bideratuta. Bai. Dakigun bezala hemen azkenian itzulpenak eta egiten di hizkuntza askotara, eta adibidez, ez? Itzultzaileak ero ahotsak jartzen dut, ahots aktoreak daudera nominatuta, bada nadie ba, mundu amerikar, ingles, anglofonokoak, ez? Eta gero baita streamerrak, uste dut berdin, eta bueno, ba, pixka da, eren munduan zentratuta. Odan ez bakarrik plataformak eta hori dana, baizik eta da pixkat eren aukerak eta barruan zuk zein bozkatuko zenukeen, baina benetan joku guztiei buruz David? Eta gero disclaimer txiki bat, hemen guk egiten ditugun iritziak, ematen ditugunak edo, gure komentario hutsak die, azkenean zuek eukiko duzu zuen iritzia, eta balioko dau igual, ero gehiago, azkenean guk ez dugu jolastu hemen agertzen dian joko guztietara, ez da gutxi hori, bez? Gero bai komenteti errenez, gu behitzen dugu zuen game erauntzia sariak, baskotan olako basaritzetan oinarritzen gara portxu betez, baina gero beti moten dugu aukera hori, edonok botetie, nahi dauen joku ebeste barik. Nik uste hori da lapur beten bierdan azken finen, ze bestela Damieneke komete da nahi pastan da, ez? Ba, oso publiko edo jatorri zehatz bat dekozien edo jokuek bakarrik hartzen dire, eta ikusko dugu, kategori pilo baten jokuek errepikatu itzen dire, ezke horrek autatu da, ez da besterik, orduen. Aldatik pena da bai, hori paseti ez. Nik uste labur biltzekotan, ez dakita adosa hauetan, premia hauedia, bideo-jokotako Oskarrak, zineman bezalako. Mundu Amerikarrera begira, agian kategoria bat, bueno, Oskarrak uste duetela latinoa, baina, bueno, bestela, Ez oso ondo, oso analogia hona da. Osea, azkenean, hori, edo dakuzu, pelikula de hablan inglesa, bat. Hori, aukera bat, eta jazta, eta beste danak, hor baldin badare hogei zu dauzkasun pelikula baino hobiak, ez da balio. Pero kasu honetan, igual Japoniarrari bai ditzen dutxik kasu gehiago, zer ez dela World itorko da, baina bai. Bai, ez Amerikarra, baina azkenean, bai, estatu batuetan saldu dion jokuak, ez? Claro. Adibidez. Claro. Osea, bai, ulertzen dut, esaten nahi duzuna, baina bai. Ez da exactamente iguala, industria ez talako iguala. Baina bai. Analogia guztau jaltari. Ba, bueno, azten gera, saripotolo honetik, Game of the Year. Bai, gote hortik hasi ze beste landuko gara Game of the Year eta ja danak ikusitxeko, ez? Ba, bueno, Lander, raipatzea dituzu zeuk? Bai, lehen eta betekogu Asobo Studio kein daben A Plague Tale, Requiem, bigarren atala izango zena. Ostien, gure zailan horren beste biderra ipatu dan Elden Ring famatu, ezta? Bai ala bai egon behar urte hasik eran argitaratuzun zanarren. Ostien, oin gitxi argitaratu dan bideojoku edeko kasu honetan Sony Santa Monica, PlayStation aldetik, God of War Ragnarok, azken aldizen, oso iritsi positiboak lortu da bezenak. Jarraitzen dugu beste PlayStationeko beste joku batega, kasu honetan Guerrilla Games Amsterdamekoa dizela, baina oso joku politxek egin izan da bezenak, ez? Horizon Forbidden West, jarraipena Zero Dawnena, honek be urte hasik eran saripillo, iritsi oso positiboak eroa mazen, eta ez da harritzeko hemen topetie. Jarraitzeko dugu Annapurna eta Blue 12 Studion, bueno, ez da igual horren ezagune, baina bai okioan bere boom apur betez, Stray deitzen dan bideojokuek, katutxoen joku, ezagutzen dugune danok ez. Hori da beste Game of the Year-erako, hautagaizetako bat. Eta bukatzeko beste estudio japonero bategaz amaitxuko dugu, Monolith Softwaregaz, Nintendo kasu noin, hemen argitaratzaileek Nintendoak izin dire benetan. Xenoblade Chronicles 3 kaleratu dabe, JRPG hau. Eta egiz esan, eurrekoak igual bai izin dire ezagunek, baina ez da eukin horren beste enjer, eta hirugarren honegaz emoten dugu bai lortu dabela jaskenengo maila horretara heltzi ez, bikaintasunen maila horretara. Horrezek izango ziren, gotiako hautagaizek The Game Awardsen aldetik. Ez dakiz ze irutzen zaizuen, lehenengo hautagaia atik itzengo dugu, gero erakiko dugu guretzat zein da non, baina hautagaia logikoak irutzen dituzute?
Batzuk bai. Batzuk bai. Nire bai. Neri Stray igual izan ezik, entzun dutena gaitxik eta ikusi dutena gaitxik, ez da jolastu. Beste danak, uste dut bai darela punto horretan. Neretza bentzat lehengo laura die oso nere gotiak, ez? Estiloa gaitik, eta gero dauken dimensioa gaitik, eta ikusi eta entzun izan dutena gaitik, ero kasu batzutan jolastu, ez? Eta gero Xenoblade egia da nien naizela, ez? Piskat, saga horren, ero, ez dakit, estiloaren fana, baina baita oso gauza honak entzuten dira, ez? Oso gauza honak. Baina ez guaz adoz, Stray hori jolastute dekot, eta izan itxin eban azkenin, ze oso repikakorra etxin izin jaten. Orduen ez dut uste hemen egotiek berezi da benik, baina ez horregatxik bakarrik, bestela be, enek esango maila horretan dagoenik, ez? Besti pareki ideanik. Eta ez dakit zela gartuen, ez? Dimensio hori ez dauka. Ez. Gero, nik penia maten da, ze joko europearrak eta gustatze jat, ez? Eta proposatzen da bena, eta diferentzia bat baduke, ez? Japonia gero estatu batuaren aldian. Baina, kasu honetan ere ustez, lehia egongo da biren artean, eta die Elden Ring eta God of War. Bai, nik ustez. Nere ustez, Talan dabe, esango neke Elden Ring merezi da bela, Bakizu zer gertatzen den? Bai, esan, bakatu Lander. Ezkin izin da horren lan kolosala esango dugu, ez? God of War bai, beste arrazoi batzu batzik, baina Elden Ringen sortu daben mundu hau, ez? Horren beste aniztasundeko, horren beste geuza dauzeitzeko, ez? Eta esango dugu Dark Souls-egaz, Demon Souls-egaz asiniko, ez? Bideo hori, erundabela, beste maila batera mundu irek izagatzik ez, baina tana zain jute, ez? Da, asko espero gondun joku honegaitzik, baina lan dabe oinuko bile izeti lortu dabe. Benetan, da joku bat, ez gaizki irtetzia merito bat dala. Benetan oso ondo irten da, bela? Ez que apustu oso handia za mundu irekira irekitzea Souls bat, Osea, ez que da, hori da, Souls baten oinarria da, dana egon behar dela neurtuta, egin behar duzun guztia izan behar dela modu batekoa, gero badare bideak eta, ez? Baina normalian beti oso neurtutako jokua di, ez? Pasillo guztiak, salto guztiak, dana berez dago eginda gauza baterako. Bideak eta egiten duzu mundu irikia. Montatzen duzu, ez dakit. Hori, etxaiak erosin modutan, aurre egiteko etxaiei emoten dutza aukera, ostra, eta pixkat bai jaisten da, igual zailtasuna kasu askotan, horregaitik, baina lortu dabe, alatabe, nire ustez interesa mantentzea, eta jendean publikoaren onarpena. Eta gero baina edo komentatzea, urte bukaeran izatea joko bat, eta bestia urte hasieran, kristonetako eragina daukala baita. Jendiakoin, God of War jolasten da jendia, oso fresko dauka, oso berotuta dago, eta Elden Ringia jendiak, seguramente bukatuta eta aparkatuta dauka, gehiena. Ez da, jasarien ez dugu horren beste ikusten, estrenezanien, bi iruia betez JFO ebiltziren ez, lekutan eta gartzen Elden Ring, eta erdi astute dauzentzu horretan hori bai. Eta momentu hori botatzeko importantia da. Eta bebai da ipatzeko egual ez, zelan From Software, horren beste urte segonda ez, kresten jokuek argitaratzen, Demon Souls-etik, Dark Souls irurek, Bloodborne, Sekiro, eta beti ukit da ben horren zen ona, ez da, eta arrakastie, ez da lortu publiko guztizen gana eltzie. Baina Elden Ring honegaz bai, salmentaldetik sekulako arrakasti lortu dabe, eta prestigio maila hori ez bakarrik kritiken aldetik eta jokalari igual oso zehatz batzuen eurrien, mundu guztizen eurrien lortu dabe prestigio maila hori orduen. Beste bultzakada bat emondotxo From Softwareri, benetan merezi da bena ganera, ze azken urtietan bakare joku honak atala, bez? Ez dakiz lan etzen da ben, lanera. Ze Sekiro da Elden Ringen artien ez da horren besteko denporie, komiteletun, ez? Eta holako maili mantentzie, benetan, nabarmentzeko da. Hortaz, hirurok ados gaude, guretzat Elden Ring dala urteko jolasiko honena. Ditza bai, Niretzat bai, egia da ez dutela jolastu God of War Ragnarokera, eta entzun duten gauzak. Oso onak izan da proposamena niretzat ez da hain arriskatua. Hori da, God of Warrera zein dabe jarraipena bai, beste diparik. Eta vertikalidadea sartu dutze, dana dagola lotuta perfectamente, amarreko lan bada. Baina bestia da, amarreko lan bat,
beste arrisku batekin eta beste aldaketa eta proposamen berri batekin. Hori zea. Eta igual God of Warren baina horrendu behar da, ez lako atal teknikoa, kon grafikoa, ez? Dala zoratzekoa, eta inda ben lana hor, ez azteko zer ikustiek elderri miraz, ez? Eta narratiboki eukileiken historia eta hori dana, bueno, igual komentauleik gehiago, baina, ostra, benetan oso interesgarria dela, sartzen ditu mitologia pila bat, nahazten dau, ez? Eta oso erakargarria ditu jat, baina ez da exactamente iguala. Hori da. Justo alderrik ebe ez da, mundu osoko mitologi desberdin ikartzen duz, gero euren moduren moldatzeko zentsu horretan bai, ez da? Diferentia, Elden Ringek itzen dara inspiratu eta God of Warrek erabili. Hori da. Izan leike diferentzia. Eta gero komentatzean nahi dut, igual, eta batez kategoria honetan, joku batzuk kanpoan geratzen diela Game Awardsetik. Uste dut, nominazioak hasten dien momentutik, eta Game Awardsa, abendu guztiaren bukaera arte irtetzen dien jokuak, ez diela sartzen Game Awards batian bez. Urrengo urterako pasatzen. Baina batzuk geratzen dira uste limboan galduta. Ez dakitan, oin, boskaketa bitartean ero gertatzen dara. Hori igual nago oker nabil, baina oin naiz gogoratzen adibidiekin, baina zeren titulo batzuk, eta ondo gongo esan gogoratzia, eta igual komentako etzut, eta igual itzen dozu artikulu bat ez dakit landa. Eta gero, beste bat, hori, Bayonetta 3 faltan bota leike, ni sekulan izan Bayonetakoa, baina benetan Keystone jokua omen da, Switcherako irten da oso ondo optimizauta, beste danak zeuken fama gainditu egin dabela, uste dut, entzun dutena gaitik, eta soinu banda adibidez, izan bia da, espektakula bat, inkreiblea, eta ez da baino lortuko lehenengo jokuko abestiak gainditzi ez, baina Sinatra bersioak eta oso onak ziren lehenengoan, eta hori ez da lortu bigarren nire zirugarren izan. Ez dakit, baina benetan entzun dut jendia, benetan zana oso fana Bayonetana oso ondo hitz egiten, hiruaren gatik, eta gero Pokemon Arceus, buguez aparte, ez? Jendiak esatezaban, evoluzio bat bezala sala, eta hori falta botatzen den jende asko badago. Nik ez dakit, hori ja... Evoluzioa zan, baina geskin dago evoluzioa zan. Eta mundu irekia nahi genuen, eta hori izan mundu irekia. Hori izan beti bezala zona batzuk, 3 dimentsiotan egotea baina eta kamara atzetik ematen, 3 pertsonan, baina mundu irekia etzan. Mundu irekia da, galdera pixkat, Pokemon berria. Horti doia. Nere galderia pixkat horti zijoian, ez? Ia dan, beste Pokemon bat, diferente eginda, hori mundu iriki bat, proposamen berri bat. Kare, igual jendeari betikua beste modu batera guztamen jako. Baina itxurian ez badauka fan legio bat hori. Bueno, baina Pokemonen da nik uste sagarik hor aspektu horretan txarrena. Osea, atea laizkete jolas bat litealki ez da bilena eta jende gero zingo luke eta gaina iritziona emango lituzke. Bueno, hori beste... Eta, eta komunitate hortakoa naiz, Pokemona gustatzen eski, baina nik uste gehala komunitateik daun txarrena bideojoko mundua. Baina, zu kritikatzen dozu gaizki dagoenean. Bueno, baina jende gehien. La jende asko beba ikusi da moduen, baina hori falteak egin ez da. Ja, tanak kontra jartxe. Prentzi jarri da, hori da. Eta, bueno, azkaraka, esan nahiko nituzke, A Plague Tale rekiemena, kasuan dala, lehengoan kontinuista, bakarrik grafiko hobiagoakin, bastante grafiko hona dauzka gainera, Asobo estudio batera izateko. Eta ero Horizon Forbidden Westen, ez daizu irutzen Horizon pixka puntxa galdu dula. Osea, lehenengo izan zan, zerbait berria, zerbait zea, eta bigarna, zinpenak gloria pasar. Bigarna gaitzik, oso geuzadunak irakurretaz, lehenengoa nahiko betzen dagoela, ze lehenengoa jolestuteko dena bentzet, ez dena bala maitxu, oso rapikak horrazan, eta aspergarritzen amaierarako. Baina, bigarren agetxetik hori dena hobeto daroela eta ritmo asko sobiedekola, Proposamena oso nazan, baina bai izan motela. Hobeagoa izateko bigarrena, nik ustez du lehena gainbeteko salabarda batera edo fama. Baina ez talako proposamena oso kontinuista da baitza. Osea, esaten dut, naiz eta gero hobeto egin dagoen eta behin sartu zanean jokuan, hobea izan, kanpotik igual ez da inera kargarri esango. Bai, Horizon zenien PlayStationen potentien hartien egon arren ez da God of War bat edo Uncharted, The Last of Us, ez da horren mailara altzen berez orduen.
joku bera oso ondo dagoen arren ez, dinot publiko aldetik. Osa, ez da horren beste jarraitzaile erakartzen orduan. Bai, igual puntxori bai gatu du. Ez du lortu inoz, berez. Neri proposamena protagonistak eta, ez da git, neri tiratzen da, este karisma doka, baina. Aurrera egiten badu, zeo indiko tamarra kategoria dauzkaut. Bai. Bueno, nik uste dut dia, alatabe irtengo di askotan errepikatuta. Hori iregia. Bai. Horrengo kategoria pasatzen gea, jolas direkzio zuzendaritza onenarekin. Lau jolas errepikatzen dira. Elden Ring, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Stray, eta jolas berri bat gehitzen da, Immortality. Immortalityati landarrez, esan dezakezu zen nik, hau, ez daukat fitxatuta. Hau da Sam Barlowen joku barriz, Her Story eta alakoak egin dauzena, ez? Da, bueno, oso joku bereziz ez, gidoie oso garrantzitsue da. Holako aktore baten misterizioa jarratxo berdugu pelikula desberdinen bidez da holako guzak, ez? Da, realismoakin, ez? Osea, kamarakin grabatuta benetan. Horize da. Nabarmentzeko da, hori ez da, San Barlowen joku orokorrien osonak izaten dire, eta bai jolastekoak. Eta Netflixen kaleratu dabe, hau da, mobietarako arpidetxe badekozun, alduzutuan jolastu. Orduen, eragatzen badotxun, merezidu probetiek, Hori da, oso... aventura grafiko, estiloko oso zer esango dugu, oso zer aipatziarren. Ni definituko nuke hau, txikitan letze zinuzten ipuinak puntu batzutan desizioa zauzkadena eta esatiz izutela. Orain jun, aukera hartzen mazu alako horritara. Aukeratu zure aventura. Bada, aukeratu zure aventura pelikula baten. Bueno. Bai, baina alan da behon edekon kultxue be, hasikera baten ez dago mote, baina gero bihurrez eta hor violentziz eta alakoak asko sartzen da, bez? Orduen, testu inguru oso interesgarri bedeko, ez da publiko guztizentzat, baina aproposa da hemen egoti, esan dugun modun oso joku bereziz da, igual beste danak baino bereziz hau esentxu horretan, eta hori nahiko aproposa da kategoria honetan egotia. Ondo. Bueno, zuek zein aukeratuko zenuk eta? Hombre, a ver, eske hau da pizkadia, zuzendaritzan, zela dakizu, ez? Zela izan da. Prozesu hori, gehiago egiten dozuna da, niri zen gustatzen jat. Nire todola bozkatzen da. Hori da. Baina, gero, zein egon da hobeto egin da eta zela joan dan prozesua, ez dakit. Hau da netzat, kategoria absurdotako bat. Galdetzeko la jende guztiari. Bai. Batez beha ipatuko neban ez, Miyazaki bera, Elden Ringeko zuzendaritza, baina bere ibilbide oso agatxik ez, bakarrik Elden Ring agatxik orduan, gatsa da horregatxik boskatzi ez, bazelan, tipo hau, izetez, esan bideojoku garatzaile, ofizinatako bulogo bateko langile izan, eta mundu baten bere bizitzen aspertu izan ez, bertan lan eitxigaz, eta From Softwareen sartu zen, garatzaileen moduen hor, edozein modutara etxen jokuek ez, eta apurka-apurk lortu du zuzendariz izetie, eta ja, Demon Souls dalako akaz, beste maila bat ere gara dago bai ez. Orduen, Miyazaki zuzendari moduen dekotorreko izenez, bai bere joku gatxik eta bai bere bilbide gatxik, eta hori boskatuko nahan, baina ez Elden Ring bera, ez dakit. Bai, esan duzu bezala, zaila boskatzea direkzio honena, ze guk ez dakigu barruan nola jundian gauzak. Baina, bueno, Elden Ring. Venga, ba. Aurrera. Kategoria. Narratiba honena, berriz hemen errepikatu iten dira, A Plague Tale Requiem, Elden Ring, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, eta Immortality. Hemen igual aipatzi polemikatxo egon dela, ezta? A ber, bota. Elden Ring egaz, narratiba gidoie berana, danak eguzelako edizion From Softwareen jokuek, eta ia hemen egotiek merezigo dauen. Bueno, hori da kagada on bat, hori izaten da benak, markatu, nire iritzia nik izaten da. A ber, ni nago irakurtzen justo liburu bat, Adrián Suárezena, dala soñado que soñaba, da Dark Soulsen inguruko narratibari buruz hitz egiten dau, eta duka idatzita liburuak El padre de las almas oscuras de bai, eta gero beste bat Elden Ringi buruz. Eta esatatu dut, jode, fijatu, narratiba komplexua zelakoa dan, batez ere Japoneko kulturan dagoen narratiba komplexua zelakoa dan, ostia, esango zu, narratiba mota hori niri gustatzen, zen nina goituta Hollywoodeko narratibara, eta niri eman hori, ados, baina ez da la ona, ez dago la narratiba bat, bakatu,
Osea, justo kontrara, ez? Dauka narratiba zainduta, Dark Souls bat, zenbat bideo dare YouTubeen Dark Souls buruz? Azkenean hau Souls bat bezala konsideratuta. Loreari bakarrik buruz hitz egiten. Eta oso interesantia. Ez dago lorerik. Nire zoratu dituzte, honen loriek, pila. Oina adibidez nago asko ikusten, Zuli The Witch, ez da ezagutzen baduzu, YouTuber bat. Ibiltzen da askotan, kamara libriegaz, txaizek ikusten eta holako gauzak. Zekara, betizaten da ez Elden Ring dagoako jokuetan, objetuekaz edo alako gauzakaz dagoela lore hori, ez da horren deskribapenak irakurtze, ulertzen duzula purbet. Baina egiz da bai, gero txarraskori, purbet sartu nezkero bere tripatan, edo ondo ikusi ezkero, horrek bekeuza asko aldizela, eta hortik lore aldetik, eta benetan honen bidizioak asko medizioa ikusti zentzu horretan. Bai, azkenean esaten da hau dana, estilo hau dana dagoela, Japoneko kulturan oinarrituta, eta mangan bai, bertako zine zuzendariak eta hola egiten dabela askotan, ez? Ditzen dabela historia bat finkatu, inkluso grabatu askotan, eta gero zatiak moztu nahitza, komplexutasun bat emateko tramari, eta gero jendeak berak iteko bere kabalak. Badare holako pelikula estiloko batzuk, ez dakite, estena occidentalian, ez? Izan leike David Lynch bat, ez? Askotan, Twin Peaks estilora, eta Memento holako pelikula batzuk eta badauke, ez? Hola puzliak lotzen joan bida esan pelikulako origen eta gauza honek, ez? Batzutan, holako gauza batzuk badare, estilo hori da, narratiboa, baina badauka historia bat, eta gauza badazuk kasorik ez egitea historiari, pentsatzen dut God of Warren behoan zeinkela aurrera. Baina ez horren beste, ez azken inbertsio cinematika dakozuz, eta beti obligatzen dutzu. Hori da, kaso honetan nire guzti date, setz, gure baduz nago zara menuetan sartunte, adibidez lagun batek gutxi noan, objetu guztien deskribapenari arrazik ataten, ez, gero irakurtzeko, patxadaz da holan, edo espazio gure, ez duzu irakurko, da horre rengo duzu, da igual disfrutiko duzu jokuegaz. Nire horrek puntu bat izango ditzen nire ustez. Nik uste jendea goituta dagoela historiak oso mastikatuta ematera, eta Elden Ringek eskatzen dizuna da horrei buelta bat eman, eta zeuk lanketa bat egitea narratiba ulertzeko eta jasotzeko. Gure gizartea dagoela, esatut occidentala, gero eta gehiago eskertzen narratiba mota honek, pizka komplexuak, igual ez Soulsen estiloa, baina Game of Thrones, ez? Eukidaben exituaren parte izan leike, daukala nahiko narratiba komplexua izateko zehoz occidentala, ez? Jendia galdu egitezan, aztezan begiratzen forotan, aztezan galdetzen jendiari hau zergatik, hau zein da, eta hori horretara ez gara dituta. Normalian dana oso mastikauta, kiston presentazioekin, fresko da, eta azkenien badikosun komunidade hori, ez da, horren inguruen eztabaidatzen eta lantzen, beste kutsu bat ekorre denak azkeniak. Ni uste nire partetik hemen Elden Ring dala, ze justu gustatzen zait historian zerbait ulertzen ez detenean bila jartutea, edo objektu baten deskribapenean zerbait topatzen dut izenen bat, eta ez dut ulertzen orduan interneten behitzea, orduan. Nik prozesori gustatzen zaidenez, Elden Ring egokia irutzen. Bai. Desde luego, premio bat merezi baldin badau, niretzat hau da. Bueno, aurrera ingo deu, urrengo kategoria, arte direkzio honena, gu direkzioaz dakigu, baina arte honena aukeuna esan dezakegu. Hola kategorizatu berko du, porque bestela... Bai. Eta ordan dauzkegu, berriz errepikapena giru, Elden Ring, God of War, Ragnarok, Horizon Forbidden West, gero Scorn, berria, eta ero hasieratik azaltzen dana, Stray. Stray zui zeirutzen zaizu, baina Stray pagatu indu premiotan hainbeste ertetzeko? Ez dut ulertzen. Ez que surrealista irutu zita hainbeste apartautan egotea. Egongo da, azalpenen bat, baina nik ez dut ulertzen. Doritosan akzioak eukiko ditu Anapurnan ez bestela ezin dut ulertu. Bueno, hemen igual bego da ipatzekoa Scorn, ez da? Ez que nik Scorn bozkatu nun, Ez que ez dago bat obearo txarra, baina ustez arteak brutala die, eta gero dare hiru estilo niretzat Horizon eta God of War izanik estilokoagoak, ez dakit, Horizon ebe badauka bere estilo alaia eta Scorn justo kontrakoa, ez? Da oso potentia da, Gigasen estilora, ez? Alien... HR Gigarren estiloa da, Alien unibertso horren itxura oso handia dauka, oso iluna, oso, nola esango nuke, makinak
organikotik eginda oso berezia da. Eta nola alienen fan bat naizen, ez? Scorn bozkatu behar nun. Berezizet oso mal rollero, niri gogoratxeat ikusteko, Bueno. Bai, ez, ondo lortzen dago hori. Venga, niri, por ejemplo, Horizonen piloa gustatzen jaten artea da. Osa, nahaztia, natura bat, ez? Hasi da nahia gizakiaren eskugabe, eta gero bestaldetik kristonetako robotak edo, ez? Nahaztuta, eta gainera animaliak izango balira bezala, joda, kristona pentsatzen. Ez que dana dauke kriston artea. Lehenengo, laurak... Bai, eta Elden Ring niretzat brutala da, eske, jode, erosen hiri, erosen ruina, erosen zona exageratua dira. Eske aurten oso zaila da. Neri pentsatzen jat. Osea, gauza askotan, Nik hemen Scorn aukeratu nun, baina ulertzen dut, Scorn ez bazen egon Elden Ring aukeratuko nun. Baina esaten dut, niretzat edozein aukera da ona hemen. Baita. Bueno, igual Stray ez. Baina ulertzen dut... Ez izela txarrak, para nada. Oso joku politzea eta robotak eta euren hiri, suntxituniko hiri hori, oso ondo doz, baina ez dut uste. Nire ziudabenik egotia hemen bestikaz. Baina, desde luego hori, Scorn aukeratu dozula, txapo. Aukeratu dozula Horizon, perfecto. Eta Elden Ring, baita. Aurrera, goaz, neba duzu? Haben, best, score, ez da egit nola itzuli score, baina, musika... Soinu bandarik onena aukana, ez? Bai. Eta, errepikatzen dira berriz, A Plague Tale, Requiem, Elden Ring, God of War Ragnarok, Xenoblade Chronicles, eta berria sartzen dana, Metal Hellsinger. Ez da egit zuek ibiliziate Metal Hellsingerren? Ez ikusi bai, eta moduak eta bai ikustaz bidizio asko, baina ez... Nik amaitu ez dut egin, baina bastante bili naiz, eta iritsi zait oso freskoa FPS mundutan. Bueno, ez dakien antzat agertuko jo, Metal Hellsingerren inberdezu, musika da fondotik, eta musikal metal estilokoa da, eta orduan inberdezu bateriaren kolpeakin batera, disparatu inberdezu. Horrekin diten dezuna, konboak sortzen jun. Eta konboa puntu batetik igotzen denean, ahotsa hasten da, abestian. Eta orduan, kriston ambientea dauka jolazako da. Zabiltz Doom estiloko jolaz baten, hola shooter frenetiko baten, musika tope, eta gainera zeltasun horrekin. Zeratu berritzara, ritmoa jarraitzen, ze gaina ritmoa jarraituz gero, ondo ite mazuk kalte gehiago iten duzu. Hori izango da la leche, ez? Indiozu Doom batian, kontenidu imiasa. Ritmoa jarraitzeko. Eta hori izan bia da sensazio gogorra. Ez, eta askotan naizea airera disparatzen. Ritmoa jarraitzeko eta konboa ez gesteko. Norbaitek esaten du, Crypt of the Necrodancer bezala, bai, estilo horretara dala. Arei bakarrik ez dala shooterra, baino bai. Necrodancer haitxe bizu ritmoa bai ala baiz, ez dela geldik eratzen dela taulakoak, ez? Baina, bai, zintxu horretan, ez? Kanera, justo ritmoan, markagailuari, txekotasun handizik osbi jokuetan. Txukun, bai. Eta ez da gizei dut zaizuen pixkat bakoitzetik, hogei segundutxoa entzuten baitugu soinuan da, hartara irratitik daudenak pixkat jakin dezaket zertaz aigean ditzeiten. Hortaz, lehenengoa A Plague Tale Requiemeko soinuan da izango dugu. Bueno, pixkat, estilo jolasa ardi aroan da, beraz, koro alako klasiko batzuk, baina bai ondo indan soinuan da. Bai, ganera oso hori ez da, hemen dekogu sarizetan, baina ustot, gaur edo astion emir dabe esuseneko kontzertu bideojokoen soinuan diagaz, orduan, ikusten da ez, mugimendu neko dagoela horren inguruen, eta sala nahiko txedeko zela. Urrengo jokoakin jarraituko dugu. Hau, 3 ondo ezagutzen deuna.
Elden Ring. Ba, bueno, ze esan Elden Ringen musikatik? Niri zoratu itxiste, iruditziate soinu banda bat zoratzeko dana. Kanta pide dekoz, izan dire honak, Mog, Lord of Blood, kristona bertxizia da. Eta asko merezio ganera hori, pasada da, ze askotan etxain nagusi askon kontra tekizan fasin arabera abesti desberdina da talakoak orduan. Hori oso zain jute dugu. Eta ero, esaldi mitikoa da ona, ez, Elden Ringen. Musika epiko azten bada, bakizu zerbait ona ez da hola aurretik. Hori da. Jolasean sartzen zaitun soinuan dat izaten da. Souls guztietan eta, bueno, Elden Ringen bai. Ba, bueno, urrengoa God of War Ragnarok izango da. Ea ba. Ba, bueno, amene tematikarekin oso lotu da, ez? Oso... Nire ustez, Plague Tale eta God of War badauke kutsu bat, ez dala oso terrenala, oso... ez dakit nola esan, agotzak dire bai, ez? Gogorarazten dozte asko Skyrim rollo eztara, iskat. Eta gero Elden Ring beste rollo batian oso epikuak dire danak, baina eske oso guai, Neri... Egia esan, soinu bandekin gertatzen jat arteakin bezala, hemen. Gustatzen jat danak. Ba, bueno, God of Warrena esan duguna, ez? Oso vikingo bezalako abestia zeiten da, oso... Ragnarok atope. Bai, hori, Ragnarok, oso hautzu... Eurreko jokuko soinu bandien oso zantziko da, ez? Jarretxun da zentzu horretan. Normala da, azkenin jarraipena da lezu bai, tematika baren llegaz. Lotura ematen dut. Claro. Ba, bueno, urrengo jolasakin jarraituko deu, Metal Hellsinger. Ba, bueno, entzun dugun bezala, oso abesti metaleroak. Eta igual hemen... Bona esan da. Bai. Eta Lander, igual aipatzekoa hemen, soinu banda hau egiten parte hartu duten jendea, ez? Ez da ohikoa izaten artista, lehen mailako artistak izatea. Bai, batez berlako joku baten, ez? Igual, estudizo horren ezaguntxu batekin da bena, ez? Bertan, soinu bandin edeko goz badibidez, sistema godaguneko bezlarizek, ez? Lamb of God, Trivium, Dark Tranquility, orduen, metal munduko musikagile pila batu da bez soinu bandarako, asko eskertzen az, hori, komentu dozuna, ez? Kantak asko berezizik etzen da bez, bai, ez da bakarrik abesti sartu metalisto, orduen, elkarlan horrek patxiko dira. Ba, bueno, azkenengo... Bueno, Damian, zerbait aipatzeko... Ez, vale. Ados, guztiz ados. Eta, bueno, azkenena, Xenoblade Chronicles 3, eta ea ba. Ba, bueno, pianoakin alako abesti suabe bat. Bai, eske, hemen, ze pasatzen da Xenoblade Chroniclesen soinu bandakin? 11 hortu eta 36 minutu irauten dituala. YouTubeen, bese aukera entzuteko nik ez dut ezagutzen, ez? Azkenen ipini dugu zati bat, guai dago, benetan, esan dute
ipintzen dozuna, nire gustatzegat, baina, karo, topaizu zerbait epikoa, jolastu gabe, ez? Tokatzen dana, hor. Egia da, hori. eskertzen da ikusti delako, soinu banda luzidekola, beste JRPG batzukaz, ez da gauza baren pasetan, eta rollo bada gotie borra batan sartzen, eta beti abesti baren jutxeten. Bai, ez tot esaten... Burura toste Dragon Quest azkenengoa. Zala, joku oso bat, baina soinu bandie mitikoa izan arren, gote ziren lau oskanta, eta egoti jolasten egun ordu olako joku batera, gogoratxe zen. Ez, guztiz adoz, Osea, ez tot zerbait txarra bezala esaten, baina bai, impacta osostan, ikusen abarian, ostra. Eta bueno, bat aukeratu beharko zenukete, Damian, zuk? Nik igual Elden Ring ezagutzen dutena dalako, baina ba hori, betikoa, ez? Ezagutzen dut, gustatze jat, badakit ona dala, eta listo. Baina entzut dutena gaitik, dana gustatze jat. Lander, zuk? Nik behi Elden Ring esango neke, baina urte hazikeratik entzun da bielako, ez? Asko guzti dat, ez? Amiztasun pila dako da, kanta pila dako zo, ez da soinu banda motxab, ez? Eta hori ze, beste riparik nire jaratzen az. Bueno, nire kasuan Metal Hellsinger aukeratu nun, ze azken finean, irutze zaitelako musika, bueno, metala gustatzen baina jolasak oinarritzen denean musikan da, musika oso egaki dela. Eta jolasteko momentuan Elden Ringen, bai, banda soinu epiko bat izatea ondo etortzen da, baina Metal Hellsingerren soinuak enduko aziozuke jolasari, nik uste dana galduko dutela. Hortaz, hori aukeratu. Ba, bueno, urrengo kategoriara pasatzen geha. Audio diseinu onena. Eta... Hau ez da errezetan, Ez, oso teknikoa. Ba, bueno, berri batzu dauzkau, Call of Duty Modern Warfare 2, eta Gran Turismo 7, pero aurretik hitz egin deguna, Elden Ring, God of War Ragnarok, eta Horizon Forbidden West. Hemen askotan hori, ez da, musiki barik gehiago dire, soinuek, ez? Call of Duty kasuen adibidez, armak, ez, tiroak zelan entzuten dizen, Gran Turismoan autoak, ez, motorrak, kurpilek, ez, frenetak kurbak hartzen. Orduen, esan dugun ez, oso kusa teknikoa dire, eta neke jakingo egiz esan, zeietan sartu. Zebeste jokuek be, ba igual, gehiago goratzen duzu, soinu bat digatxik, ez, efektu gaitxik baino. Orduen, errezena Gran Turismo bat egatxik. Bai, ni Gran Turismo aukeratu nun, ze kotxen soinua oso ondo dago egin da. San juteo. Eta ikusi beharko da aurrengo Forzak nola kartzen duen, baino aurreko generaziotatik salto bat egon dela ikusten da soinuan ere. Honetan burgiltzeko interesgarri da, azkeneko joko teknian, nizan bestoik moman itxaldiz, ez? Justo mundu honetan burgiltzezala, ez? Soinuen eta musikin aldetik. Orduen apurugeza jakingura da zuen balako, ez? Call of Duty zelan etzen da, tiroan hotzak eta holakoak bideojokuterako, horreko zuz azalpentzuek. Bai, eta ez dela soilik mikro bat arma baten alboan jarri, eta askoz prozesu komplexuagoa daukala. Eta flipantiak ero, ze kalkulo egiten daben soinuak ja jokuaren barruan, ez? Claro. Paretetan erreboteak, ateen atzian, materialen material bat nola pasatzen daben, bueno, exageratua. Benetan oso itzaldi interesgarria izan zen. Ba, bueno, urrengo kategoria pasatzen geha. Aktuazio honena esan dezakegu. Hau ikusten dugu lehen osan dugu bezala oso mundu ingelesera behira dagona da. Nik ez da komentatuko neban, Nik ez, porque jolasik ez dut jolastu hauetatik inor, bueno, lehen gauza ez dut inor jolastu, eta ingelesez gutxiago, beraz. Bai, eta hori, ez? Hau bada oso nitxokua. Ez dut esaten ez da bena merezi honek, ez? Botazioa, baina ez dela igual Landerrek esaten da bena. Bai, ireki bentsat, bakoitza jolastu da bena hotzari botatu alizateko. Bai, ez da besterik. Gutxienez hori, ez? Bai, zaraitzen dire, ez? Oso ekimen, nazioarteko ekimena izeti eta hori dana, baina gero hortara mugatzen dire, orduen, eskini. Hori da, guztizadoz. Ba, bueno, kategoria honetan ez dakigu ez dugu erantzuten. Bueno, jolasak impactuaren arabera. Zein irutzen zaigun impactu handiena izan duen jolasa. Eta hemen bai guztia jala berriak. Lehenengoa da A Memoir Blue, biharna As Dusk Fall, Citizen Sleeper, Endling Extinction is Forever, Hindsight eta I Was a Teenage
Colonist. Ez dizen errazak, kasu batean. Ba, niretzat guai tituluak hartu eta begiratzeko, baina ez ditut ezagutzen. Nik Neukana entzun da bakarra. zan, Endling, hau, Extinction is Forever, hau ni buruz hitz egiten, entzun da neukan, eta kuriosidadia gainera piztu zoztan, baina bestiak ez ditut ezagutzen. Nik uste... Nikaz Dos Falls eta Endling bai ezagutzen dutaz, Oida. eta jintzaitu bai. Ze, eukida beneko, asokatan eta agertu direneko txuten. Endlingan esango neke, espainola da, lasta, okar espanagoen. Eta Anapurna Studio be... Bueno, Anapurna jazken Anapurna da publisherra, ez? Gese da publishera bera betzen duz jokuik, baina gaur egun dabil argitaletxe modun topera. Bai. Hori da. Txatean, Katuki Navarrak esateigu, Citizen Sleeperrek itxuri berezia daukala. Nire bozkaketan, hortantxe fijatu nintzen. Gero aztu nintzitzaidan behiratzea, baino bastante atentzioa eman zin, eta bota berdio behira bat. Nik uste da kategoria bat, argazkiatara eta gero begiratzeko jokuak. Alare, impactuak nik ulertzen dutan bezala. Impactua aldin bada. Zea da. Sozietatean impactua dukuena. Bai. Pentsatzen du impactua zela, zea. Fama gehien hartu, baina horretik hartzen. Endling adibidez da, nola dagoen zute bat, ero, ez, basua desagertzen, eta eta seri familia batek, igez, ama batek, zuza ama bat, eta igez egin behar dozu, eta salbatu behar dituzu kumiak, eta piskat horti doia, eta da kritika bat, ez, azkenean. Bueno, nik ezin de bozkatu, ze ez nahi zinon. Ezin dut esan ez. Ba, bueno, bestoen goin, martxan jarraitzen duen jolasik onena, hauek ez dira 2008an ateratakoa, baizik eta lehenagotik, baina oraindik martxan jarraitzen dutenak, eta gehienak osasun nahiko honakin. Eta danak ezautzen dituzute amendik, azteko Apex Legends, gero Destiny B, Final Fantasy XIV, Fortnite, hori, eta Genshin Impact. Genshin Impact ez da otabikoa bera, o otabatekoa izan zen? Otabatekoa da, bai. Bai. Edo oikoa igual. Badoreia demoratxo bat, bai. Ba, hau, nik ez da gita nola neurtu. Nik eguneraketak eta zelako edukize jaso da bezen aldetik. Kaso hortan esan bidot, nik ez da jolasten, baina Genshin Impact da bizen lagunik bai badekotaz. Eta jarratxe eta purbetez, eguneraketan kontue, eta egizetak osa pila hartzen da bezala, normalientoako adere ganera, gero, betik oso horrek gatza elementuek, ez? Baina, nahiko zaitzen da kontue, eta bai. Orokorrian nahiko fuerte da izdanak, Bai. Nik uste Fortnite puntxa aldugula, bizkat. Leheno zana, orain jende asko eukiko hiltzen, baina lehenoko... Nero ez geratzen da, nitxoan, adin nitxoan. Hori. Bai, ez da. Gaztetxoagoak igual jolasten da, Ba, baina, ez nahi zibiltzen, baina nik uste berrikuntza... Igual Fortnitean aurten sartu zuten berrikuntza izan zen joku modua jartzea eraikuntza gabe. Eta jende asko deskartu zuen. Bai, da horren aldaketa txikize benetan. Bai, aldaketa txikia baina jokuan izugarria. Bai. Basango beste batzu da bezen bitxartzen eduki pioa sartzen eta gauze handizek egiten Fortniten zer da jartzen duzun egiten bat hori, aldaketa hori, eta gero mapi aldatzen doaz, eskinek eta jartzen doaz, gauza berezizekaz. Baina joku beraz da horren beste aldatzen edo ez dakit, ez? Badibidez Final Fantasy XIV baten kasuen, espantzino erraldoiek dauz, leku barrizekaz, mekanika barri pilo bategaz, ez historizez jarraitzen dabe, ez da bardina. Nire ustez bentzet, Bai, nik entzunagatik Genshin Impact botatuko nuke, baino nahi zibili, baina esatet, entzuten dudanatik eduki berria atera dutela eta. Baina, ez dakit, ez nago ziur. Bueno, denboragatik, nahi dozu joatia beste kategoria batzutan geratzen, baina interesatze jagunak, edo zerbait komentatu nahi ditugunetan. Bai, igual urrena bai ez, indirik onena. Bai. Eta gaude, Cult of the Lamb. Nikero baldin badaukazu ebe, bota. Neon White, Sifu, Stray, eta Tunic. Amen. Dana titulo ezagunak, ez? Nik hemen esateko dekot, gotin kategorizen pare bat altzirela kendu, eta amengoak sartun, lasai. Eta berdan ez da bela merezi indizekalako tratu ez, hemen dauz, Sifu, Cult of the Lamb, Tunic, dire jokuek amarrekoak, nio guaiz bai, igual. Eta indi kategoriren mugatute geratzi pena bada.
Ez que ikusten dut indie kategorian Stray ez dula irabaziko, eta ero Game of the Yearrera zehango dala. Nominatu da. Nominatua. Eta hori, nire partetik Ez teko zentzurik. zentzurik ez daukan gauza bat izango dala. Mhm. Hemen ze aukeratuko zenukete? Nitzako ez dara bat zerreza, Seafood atuniken artien horrego nintzen. Ni bebai, nik Cult of the Lamb jolastu dut. Eta guai, lo pasa que ni pizkate aspertu eragin nau. Mhm. Eta bueno, ez dakite nire gaiti da, nero artea brutala pentsatu jat. Mhm. Benetan, oso txukuna, baina hori, ba igual, ez dakit, joku igual pizkat astuntxua bukaeran. Eta Seafood eta tunik pillo bat erakartzen dabe. Ni White ikusi izan dut, baina ez dakit nire etxadan. Aunque jendea oso ondo hitz egiten dabe. Horre, bizek Seafood atunik dire urteko ezusteko abiritzat, zelantxari pari. Bueno, tunik aspalditxik jarretzen izan duan, eta asko esperen duan, dalan dabe, espero baina goeto urten da ez, baina Seafood adibidez pila harretxe duzten. Batalderrak ikustezan ez, zenbatotako joku izango zen, danak zinioa ez, Bruce Lee dalakoan filmitan oinarritu dute. Baina lan dabe, oso joku borobilen dabe, barriro jolazteko gogoa dekotaz, urtazik eran jolaztu duten arren. Ia, noiz urtetan Steamen eta holan ganuraz jolazteko aukerikotan. Baina bai, eta tunik da azkenin Zelda klasiko moduko bat, ez, oso estetika politxegaz, bai, giro politxegaz, ez, ez tekozuz izkeri eta ez testuek beste hizkuntza baten da, oso ornestu zulertzen ez ebez, baina gauza berezitxuekoz Dark Soulsek asun astut, bai askotan, ez, zailtasun aldetik eta bur mekanikak, orden oso joku bereziz da. Gero Neon White dau, komentu dugu ez, daulako speedrun antzako zuzen duten dagoen joku bet, baina gero kutsu japoniarra bateko lako dialogokaz eta... Shooter kartekin, ez? Bai, hori da ondo dagoena bai, ez da speedrun joku bet, ez, gauzi da maila kaliketarinen amaitzie, baina zure armak eta abilezizek kartan arabera doaz. Orduen, apurtorik kudatu behar duzu, adibidez, pistola bateko zu karta moduen, eskerko klikegaz tiro etxen duzu, bai igual eskumekoagaz, karti bota etxen duzu, eta zen duzu erabili gehiago, baina salto bikoitza dekozu, adibidea dagote erren. Orduan, horregaz apuru jolastu behar duzu, ez, zure kartak ondo presteu, alik eta harinen bukatzeko maila bat, baskotan da besterik parik tanakil, edo amaiera aldu. Orduen, horre speedrun horretzako oso joku politzen dabe anapurnakoak, Angel Matrixekoak kasu honetan. Eta merezioa menegotibe, bai. Nik Cult of the Lamb bozkatuko nuke, ze oso zerbait berria irutu zitzea delako, eta arriskatu nintziala. Baina, bueno, ez nahi zinon ibili, Cult of the Lamb ikusi nun, Seafood ikusi nun, eta tunik ez dakit ikusieten, baina, bueno, horrekin gehatzen ez. Bueno, urrengora pasatzen geha, mugikorreko jokorik onena, hemen Diablo Immortal egotea, bueno, insulto bat irutze zaila. Ez da gizenak, Genshin, aurten badan mugikortarako, esan honek ezetz, ze pasa den urtean maieran gogoratzen. Baseuan, Ja, ez que esatozu, bai, aspaldikoa da. Raro. Baina, bueno, nik inorrez bozkatzen, porque inoren nahi ziren. Bueno, bai, Diablo Immortal probatu nun eta lotzarri eriutu zitzaitan. Marvel Snap nik karta jokuki edes guztada normalin, baina askori entzun dutzete oso ondo dauela. Eta merezi dabela, gero etxezatela puntu batera nun, ordainoin behar duzun aurrera itxeko ez, baina doako ezeteko ordutxun nahiko eskentzen dauzela eta oso ondo dauela. Bueno, urrengo kategoria pasako beha, komunitatean babes honen aukana, Nire ustez, hemen komentatzea, flipantiena No Man's Sky. Nik No Man's Sky botatu nun, ze komunitate pila bat entzun die. Baina hori egotia, onjokan, eta gertatu dan guztiaren ostian, beste danak esaten dozu, bueno, baina No Man's Sky, eta ni bera botatu neban, eta gustatzen bete gustatzen joku, irten zanetik, irten zanean gaizki, gustatzen jaten. Osa que... Bai, nik uste No Man's Sky komunitateakin izan duen jarrera, estudio askok eta askok ikasi beharko luketela, baita ere, exitu aukitzen duten estudioek ere. Final Fantasy gazo barri aleik, ez tezko goratzen bazekin, baina madagarrena azikeran oso txarto urtezan, gero eskuaren izek guztiz ez, basiban barriro, zerotik hasiban, beste joku barri bet sortun da, eta komunitatik hor jarraitzi dugu, eta gaur egun JRPG jokatunetan hartin dago. Egia daia, errebuta ondo hartu zala, Bai, hori bai. Osea, No Man's Skyena igual flipantiena izan da poliki joan dala, isilpian bezala egiten base hori, ero komunitate hori. Baina bai, guzti izadoz.
Jo, arraroa da japonesak komunitate entzuten, Kasu honetan bai, eta aurkezpenak etzen da bezin eta holan, topera betzen dira komunidea batera. Orduen, hortxe Square Enixeri, batez behonik itzen da ganera Square Enix ez dela papez sali ikas batera egotekoa, oso ondo zentzu honetan. Ba, bueno... Ez tekiz egaz aldugun jarraitxu holan harin. Bai, azkarra ipatuko. Joku desiraturenera iristen gan. Vale, ba, bueno, azkarra ipatuko ditut. Ero, kategoritara irten. Aksesugarriena, vale. Ez dakigu, porque ez daukau gaitasun hori, ez dugu euki. VR-ko jolasi gorena hauetatik ez nahi zibili, beraz, inor ez daukago. Ez, nik beste ezagutzen bata berkan, da. Bueno, Among Us bai, baina. Akzio jolasik onenak, ba, bueno, ez dakit. Hemen bai honeta agertzen da. Hemen Sifu ez, Lander? Edo bai honeta, bera, ez dakit txorra gongo nintzen, bai. Bai. Nina dortokak asko guzti dazten, baina ez dut uste maila horretan dagoeniko ez. Eta, hori, komote dugu nion guaizera bai. Bale, borrengo kategoria akzio adventura jolasik onena. Eta, hemen bai igual God of War boskatzen. Bai, seguramente bai. Tunik merezi du horregoti bai, eta benetan oso joku politxe da. Zelda klasiko guztetan badatxu zen asko merezi du probetiek, baina bai, God of War zango neken ipe bai. Vale, neri best role-playing, bueno, irurok. neri Elden Ring, bai. Arraro itetzen lehen Arceus, baina, bueno. Nik ero naizelako oso separatzekua JRPG eta RPG. Ni personalki. Bai, ja. Ni bai. Bueno, etxako JRPG beti zen da gehiago hori txandakakoak eta holan, ez? Orduan, adibidez, Live Alive eta Xenoblade JRPG edo Pokémon bera JRPG moduen dauz. Triangle Strategy gehiago da, igual, estrategia joku bet, ez? Txandakako estrategia moduen. Orduan, nahiko anistasun dauz entzuretan, baina bai, Elden Ring zabatxari parik. Eta urrengo kategorian, dago pizkat, hemen dago pizkat egonda baita, zela da? Zarata puskat, ez? Jendia kejatu da, danak diela lehengo laurak, ez? Izango zela zela da DNF duel hau. Jojo's Bizarre Adventure, The King of Fighters eta Multiversus. Eta azkena dago Sifu, ez? Borroka jokuetan. Sifu ez du pidatzen, no? Sifu da borroka joku bat, bai. Baina ez da borroka joku kompetitibo bat versus bat. O ipintze jatzu, nire ustez kategoriari izen aldatze jatzu. Bueno, eta gero esaten dago, ez? Bata bestearen kontrako konbatea. Ez dut uste hori danik, Sifu. Pizkate lekuz kanpo, onleike. Alata ben multiversus ikustia, familiako... Ez pizkate, hola, arrarua pentsau jat. Besterik ez, Bai, nire bai, Ba, bueno, familia giroko jolasiko nena, eta dauzkau Kirby, berria, Lego Star Wars, Skywalker, Mario & Rabbids, Nintendo Switch Sports, eta Splatoon 3. Zein da zuen bosketa? Nik Kirby jolastu nun eta neko Kirby izango neke. Kirby kooperatiboan oso ondo dau. Igual Lego Star Wars be antzeko rollo da dela kooperatiboan jolasteko bai merezi deu. Eta beste kutsu badekilez, joku onak izango dire, bat ez Splatoon, baina igual familiarako zera horrega zen sartu. Vale. Urrengo kategoria, simulazio estrategi jolas onena. Nire dune dago dune digun jat, jazta. Baina hori ya... Horrek ez tegalizia, Bai, nire gauza dio, hori ya jazta. Ba, behira, estrategi jolasa gustatzen zizkitela, baina inorren ez neo ibilita. Hortaz. Nik Warhammer 3 sartu gunean, ze... Nitzako pasada bada, zelanen da benez, hiru jokuek bateratu alizetien hori, mapa bardine, mapi edatzen junda ez, eta hiru jokutako alduzura behiru garrenien. Eta aparte, ez badazun ezagutzen joku eta guztetan badatzen fantasisen rollo hori, ez, batez be modeloak eta alakoak, ikusi mesedez zelan dauzen indie Total War Warhammer 3koak, ze pasada bada, oso ondoine dago, Baina dune dago eta Bueno, Kirol lasterketa, bi kategoria batera sartzea gara da, baina jolasiko nena. Bai, ez dago zentzurik. Ni Gran Turismo 7, FIFA edo hauek egotea ja katxon deo absolutoa irutzen zait. Nik oli izango du. Ba, oli ere bai. Ba, beste rollo bada, ezin duzu alderatu, ez dakit. Ba, eske raro. Ba, bueno, urrengo kategoria multiplayer honena, eta... Overwatch. Bueno,
Nik igual multiversus aukeratuko nuke, porque bastante jende ikusi nulako jolokatzen. Egia da Call of Duty biane jende asko da biela, batipa Warzonekin. Ni probatu ineban, multiversus, aritzen. Niri eten guzti askorik. Ez? Ez dakit, igual oin betu da, baina botan asan partida batzuk eta keba. Ez da, denik boskatu esan dut, jendea entzun detenatik. Nina dortokan agatxik paizan berot, nahan boskatuko jokurik onena moduen, multijokalari onena. Baina, asko guztiatez lan dauen plantieta, partide bat hasi aurretik aldo zuen zure gelatxu eta bertan jentie batu, edo hostien jentie batzen jutie, talde txuekein ez, bakoetxa bere personaia gaz dola, eta lako bitema baterako zainute gonda multijokalari, normalen ez da barakorik eitzen. Gale no zen dena, Overwatch biotean danean Overwatch bat, alucinante ere utzezait. Blizzarre pagatu ingozun. Bueno, urrengoak igual salto ingo dugu, bai, streamerrik onena, atzaigu importa. Hori fuera... Bueno, indie debutik onena, dauzkau Neo White, Vampire Norco, Survivors. Stray, Tunic, Vampire Survivors. Ni Vampire Survivors. Esto duro txeslaz, zeba hasta buen indie normalan. Ja. Stream partez Vampire Survivors. Izan da... Buah. Ze gaina izan da, Steamen, aste askotan jolastuena. No, Steam dekan hori betzen da beti topa marrean, bai. Eta topa marrean lehengo tariko askotan, Eta hori hola izan da, nola ez da zute sartu indie honenan kategore. Ez que, bueno, ez dut ulertzen baino. Nigamen bat. Hori ez tipo bakarrak enikoa, genero oso bat abiarazi dugu azkenien, ez que bai, jode. Ba, bueno. Hau da potentia, urrengoa. Urrengoa, adaptazio honena. Hemen kriston duda eukin ditun lehenengo bian artean. Lehenengoa da Arcane, bigarrena da Cyberpunk Edge Runners. Eta Sonyin bigarren pelikula uste dut oso ona omen dela, ez dut ikusi, baina oso Kamu jende batxik bezaten da behon du daura telesaia, ni bezut ikusi, baina ikusteko modeko da. Uncharted bai ikuset eta jaten guzteko. Uncharted kanpoan lagako da bela uste dut, mundu guztiak, baina eta nik uste dut egongo dela Arcane eta Sonic artean, naiz eta ez da nere boska. Nire ustez Arcane eta Cyberpunken artean. Nik uste da Arcane eta Sonic. Arcane irabaztu. Ez da nere boska, nere boska da Edge Runners. Bai, baina nik eustet lehenengo bian artean egongo dala. Eta Arcaneen artea eta... Arcane irabaztu zelantxari parik, beste maila batera. Bai, nik ea la boskatu. Cyberpunk asko guzteazte, piloa, baina... Hori. Bai, nire igual gaixo guztu gat, Cyberpunk, ez dakit. Segatik, baina ia Arcane dagoela eginda asko oso beto. Ba, bueno. Eta guazen azkenen gora, ganero duzun. Bueno, azkenen gora, ez, urrengoa. Gehien espero den jolasa. Hori, niko negaz amaitxuko nekese, gero dautosunak ja beste... Ja eSportetako da inok ulertzez dituguna. Bideojokoak zer ikusik ez daukotena. Gainera, bauka kuriosidadia jakitzeko ze izango da Landerrek batez be. Gehien espero ditugun jolasak. Final Fantasy Amasei, Hogwarts Legacy, Resident Evil 4, remakea, Starfield, bueno, remakea da, ez? Bai, remakea da, bai. Starfield, eta The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Bueno, nik uste lehenengo hiruak guretza bintzat, ahaztu. Azken hobietan da, hola. Bueno. Ni Resident Evil 4 oso salinaz, pila guztetan dazte. Eta remikeko oso itxuroan adekon arren eneban otatuko, Eta oso itxuroan adeko erakutxe. Eta Final Amaseixak ze itxuroi. Nitzako kristen itxuriko, bai? Eneban espero horren beste gogo moti, Eia Final Fantasy nahiko astute dikotaroko horre. Baina Amasei garrena, benetan, itxurona. Hogwarts Legacy, bai, jolasteko gogoa dikotaz, baina zuzerk bilu horren motazte, ez dakit. Ez da urtengo, ez dakit segaitxik. Nei Harry Potterretze gustatzen beraz, hori, eskartuta. Niri bilu motazte Hogwarts Legacy. Nei hori justu Starfieldekin, kristongoa daukat, baina daukat bildur bat, Bethesda sartu erdula hostiako bat, increíblea Starfieldekin. Gehiegi puztu dutela, eta gero kolpea etorriko gala. Nik Starfield boskatu dut, baina ez hainbeste jolasteko gogo daukatelako, baizik eta hori eta mesedezin The Elder Scrolls 6 ja. Hori eraztizu también. Ja, hori da. Baina... Nik Zelda zangonik, Zalantzari parik. Baina biurreko eta bai apurtxu, ez dakitze denbora asko, urte asko doaz prestetan, eta ondino
trailer gitxi eta jokarretasun gitxi erakutsi gabe. Orduan, ez dakit zelan hartu biertan hori, ia dana gortetan bada bizen, edo igual ez da horren ona, ez dakit. Nere botu hori izan, Nere botu hori izan, Lander. Zelda aukeratuko ziniola. Nei, Zeldan beldurra ematen dit, Breath of the Wilden antz gehiagi izango dula, eta Breath of the Wildek listoia engoian ladadula, ezingo dula horra iritsi, eta orduan jendeak asko zigortuko dula. Bueno, a ver, kontinuista ikusi, God of War kontinuista, eta zelako ezitu eukidaren. Ikusin behar. Baina, bueno. Bai. Berez itxura nadeko, Arrisku hori hor dago. Erakutsi da benak, danak kriston itxuri deko, dargaitzi boteta hot, baina bilur hori dikot ez. Ja laster estrene biara, atorren urte erdirantzea estreneko da, maiatzien uste da lasta. Eta oso gitxi ikusi dugu, badakigu apurret zertaskungo da, baina ez dakitz. Hori da. Eta bueno, beste lau kategoriak ero bostak eratzen diena, die eSportei buruz. Eta, bueno, orokorrian, nik komentario bat, dala League of Legendseko finala ikusi baduzu ertengoa, esposu ikusi, gomendatzen dut ikustia, ze finaleko partidak, egun hori, izan zen, increíblea. Gustatzen bajatze pixka bat lola, nik gomendatzen dut ikustia. Ez nunik, benetan, Eta ez nekin ona izan zanik. Oso ona. Oso ona. Ya está. Bueno, hauek izan dira gure sariak, guk kategoriak eta jolas beste batzu zartuko inuzela hor ustet argi dagola, ez? Eta argi utzi degula. Baina, hauek zauden nominatuak Game Awards premio sari famatuetara, eta hauek izan dira gure. Epatu dugu moduen ez, abenduan 9 zen, goizaldeko ordu bizitan ikusteko aukera egongo da, basentzut izan sarituek eta beste susteko danak. Orokorrien, ez teu merezi du ez, gala hori ikustiek, esan merezi du bosteko laburpenak eta iragarpenak basagutxie. Baina, bueno, ikusi nire badozuen, aipatu dugun, goizaldeko ordu bizitan, ez da ordurik onena, eta luzi izaten da, baina hortzea. Bai, erosi doritoak eta... Hori da. Bueno, Damian. Bai, hau junden. Ondo ibili eta datorren astera arte. Datorren astera gara. Agur. Venga, agur.